Aketxa naiz eta Eusko Darra Kuadrilaren ordezkaria izango naiz aurten. Gurdiak, maiatzetik prestatzen hasten gara eta ilusio handiz hartzen dugu urtero. Ez dakizunez sekretua da, baina esan dezaket urtero aldatzen dugula ordezkariaren menpe. Euskotarraz aparte, pertsonalki Torotar Kuadrilaren emakumezko jantzia gustoko dut eta itxusiena esango nuke elboliren jantzia, baina aipatu beharko nuke erosoena dela aldi berean. Koralezko arrezifeak hitz egingo dugu eta saiatuko gara plastiko hondakinak birziklatzea bultzatzea. Ez dakit oraindik, baina espero dut ahalik eta gutxien. Zaila den arren, melendi edo gatibu esango nuke. Bai, ziur aski, baina Amurreko jaiak amizaztean, noski.